Ez, oso lengoa da bai. Jarria, bero bain... Bai. Como quieras, sí, perfecto. Vale. Jartzen dit zuzenean ari dela transmititzen. Hemen guk zuzenean. Lasai. Ez du iten. Ez du. Lasai. Ematen dira dirigitzeko, baina ez du. Horik jartzen du zuzenean oain nahi dena. Azken, dialduko izu dut. Esperando ataita. Hortan abertzea gertzen den. Hemen emango dira. Bai ez du. Uste kobertura kontua dela. Kobertura txarra da, hola. Oain bai. Bueno. Notizionak. Nik ez dakit. Bai, oso txarra, bai. Nik esan dien, askoz bezala grabatu eta gero igotzen. Eta, a ber, hola jarrita ikusten da ongi. Jarri hola horizontalen. Horik jarrita. Ongi ikusten da. Zuri, ikusi. Claro, porque nahiko ditu ikusi batez ere nobioak. Hor goian jarrita bakarra apezak egaltzen die. A ber, hemendik. Grabatu nahi bai dute. Ez egizu nun kokatu? Hori da, duda hori dauket. Hor goian oso ongi dago meza grabatzeko, baino ez dira kaborketie neskan residentziko atxonan monantzako batez ere. Nahi duen. San Miguel, que bien. Sí, muy bien. A ver, dialdu pediot. Bien.
uste daudela. Bestela vertikalen jarri dut. Nik uste hobe dela... Hombre, ze mouz, ongi doz, zer du, ongi. Ederki.